Energiaz beteta bukatuko dugu tekngune egitasmoa erakusteko adibide sorta. U3, eguzki panelez osatutako zuhaitza da. Xabierraren aza arkitektoak izan zuen ideia, eta hazi hori zuhaitz sendo bihurtzen lagundu diote Usurbilgo Lanbide Eskolan. Zuhaitzaren idea zen, kontzeptu berri bat hirietan energia sortzeko, eta orduan planteatu zen oso sistema polibalentea hazi daitekena edo murriztu daitekena erabileraren arabera. Eta pixka bat hemen ikusten duguna da, izango litzateke estruktura jasaten duena pixka indarra eta haizearen eta pixka kanpoko... Euskarria, adarrak esango dugu, ez da? Eta honen baitan egongo da, bai, alde batetikan plaka fotovoltaika bat energia produzitzen duena, eta azpik aldetikan, eukiko ditu led batzuk, argiteria eta holako gauza, pixka... Energia metatu egingo du? Ez, kasu honetan, kontzeptua da, energia asko produzitzea. Orduan, produzitzen duen energia guzti hori, hain handia da, ez dakala zentzurik bakarrik argiteriaren zako erabiltzea. Orduan, kontzeptua da, energia hori saldu edo aldameneko instalazio batean erabili, eta gero gauean, pentsatu dago instalatzeko giro urbano batean, ez da? Orduan, erabilera bat eman gauetan, adibidez, ledarekin argiteria emateko. Eta azken finean elkarlan bada. Berak, guk berari lagundu egiten diogu, eta berak guri laguntzen digu, beraien ezagutza edo pixka bat, gero guk, bai, engelan erabilia izateko.